Hola, zuek, zer moduz? Bueno, ongi etorri abestixen tagera. Azalpena. Nire hasiera bateko asmoa zen itxia euskerazko 20 abestien taga, baina gero zen eban. Ez dut bakarrik entzuten musiki euskeraz. Orduan jaukera hori deskartauen neban. Gero pentsa neban, 20 abestien taga, baina gero galderak errepasatzen konturatu nintzen, daukatela, igual galdera bakoitzian, 3 kantu edo 3 talde. Orduan esan eban, abestien taga, punto, holan. Behitu zelako jertze politxa daukaten, behitu. Hemen jartzen dau, Rise Up Like the Ocean, eta atzian bebai, Da marabillosua, da Basque brandekua, oso gomendagarria, gainera, politxa da, beirua, eta iazta. Hori, eta aztenga. Zure kantu favorit? Nik kantu favorito bakarra ez daukat. Ez daukaten, ez daukat. Baina, hemen jarri dut. Aberriaren mugak, eta tu eskala de grises, izarona. Aberriaren mugak zeba, euskerako irakurgaian irakurri genion behin, eta pilo guztu jaten, hortaz, hoxe. Aberria lurra bezain zarra da, baina ez da lurra bakarri. Oso politxa, eta gero, tu eskala de grises. Una mañana perdida en la Siberia de tu espal, un recorrido nocturno a tu fábrica de miel, un sorbito de ron en un vaso refrescado con tu hiel. Bigarrena, gehien gustatzen jatun musika taldia. Hemen bez daukat bakarra, sorpresa, juju. Mitikua eta errezena izango zen, esatia Berritxarrak dala, nahizelako oso fana. Baina, Berritxarrak nola ja ez daren, badare, musike badago, baina ja ez dabe joten. Orduan aukeratu dut, Bulego eta Merina Gres. Me encanta Merina Gres, eskezuek. Living. Badakit jeita asko jasokotela bulegon gaitxek, niri jat eta gustau itxan jat. Gero, tristen jartzen zaitxun kantu bat. Hemen baitxa bi, bat euskeraz eta bestia katalanez. Euskerazkua betazalak eraustean, katamalona, eta katalana, La Eva y la Llana Ginesta taldiana. Ja tenen 16 anys i ara tots els crema refreguen els cossos. Letria, obviamente, ez dakit, baina Poesik jartzen zaitxun kantu bat, hemen dauzkat 3. Lehenengua, Alaska eskakeitan. Que maravilla. Jakingo izan bazenu inoiz, kaktus batek Alaska iraun dezakena. Super politxa. Bigarrena, Arigato, izeba ando sound. Kantu hau, aldoztasua esan duze marabilan. Zazpi hizkuntzatan kantatzen dago, zazpi edo gehiago, baina zuek, pum, itxen dutzu buruak. Marabiosua da, marabiosua. Gisa da, eta onartu beharra daukat, nire zati favoritua badala euskera zagazten da gena. Baina, katalanez abezten da gena, daukatola un love catalanakin que yo no lo entiendo. It could be dance, it could be techno, it could be trap. Eta, 3. Hitzeman, zetak eta okes grases. Pasa bat. Bera begiratzen dut auketelako hemen ordenagailua. Garestia da musu bat orain, gorde bagenitu doan zirenen. Orain maite zaitut gehiagotan, elkarri esatea. Zuek, imaginau, point of view. Gare juergan, hor, herriko plazan, gibin everything, da repente jartzen dabe hau, eta hor danok saltoka. Hitzeman, zuek. Badakit jeita asko dagoela zetakekin, baina kanal honetan, supporting zetak. Loitzen laguntzen dutun kantu bat. Oier, hau zuri dedikauta. Lili Saraso Zaiana. Baina Lili reimagien, ez dakit nola esaten da hori, baina
eske zuek, ze politxadan, osea, hola, goxotasun bat, lasaitasun bat, pasada bat, osea, zara zuzaia, eta bueno, dauzkan kaltzetinak, osea, uste dut dala, uste dut. Artista bakarra, ezagutzen dutena, daukala, merchandising bezala galtzer dixak, osea, eske, maravilla, osea, ole bera, que genia hori asmatzen. Nisten dudan horren zainari naiz. Si, nitxikoan unora noa. Momentu konkretu bati gogorarazten dutun abestixa. Bale, hemen jarrikot, orain bat gara ibilbedina, eta gogorarazten dozta, udako dida freshei, batez be, Xabein eta Andreai, ze, bueno, pasau zeben praktikamente, bustu guztian eri bazielatzen ibilbedekin. Horraino irakurtzen dut, baina marabillosua, oso ondo pasau niban. Asko gustatzen jatun kantu bat, eta oin gorroto duzuna. Eta, bueno, oin gorroto dut, eta oin dala urte batzuk bai gorroto neban, ze lehen pilua gustatzen jaten da beti kantatzen neban, eta ja nerekoa herrian bihurtu zen, bueno, oso top, eta ja naski hartu nuetan. Dala, Gatibun paiaso kantua, osea, ja hartu nuetan hor, naska bat, eske ez ni jarri behar, eske ez du jarri behar. Dantzan jartzen zoitxun kantu bat, osea, zuek hau da, temazo! Bueno. Temazo. Naia dansen, Naia 2.0 da. Osea, da... Naia bakarrik be, temazo, baina eske Naia 2.0 da bersiño berrixa, osea... Azkena ikusi duzun kontzertua. Azkena ikusi duten kontzertua izan da Makonak, Arrasateko Gaztetxean, superrondo baso geniola. Bueno, izan zan hor, eske salto, dantza, txirixo, bueno, danetik ingenion, superrondo baso geniola. Erosi zinun lehenengo CD-a edo kaseta. A ber, hau, ni nintzen akordatzen. Eta nire ama, galdetu notzen, zago nintzen nire ama, eta ama, akordatzen nik zeinen CD-a edo ze erosi neman lehenengo? Eta nire ama erantzun izan zen, bueno, zuria, zu txikixa zinen nian, bueno, txikixa, a ber, oza, ja, tipo, pentau eta itxen eban nian, dirua matezosten guztiei, hartu txen notzen, oza, a ber, obviamente, etxekuak. Eta... diru horrekin erosin eban eta kolopirritxe eta porretxen CD bat. Eta entzuten eban denbora guztian, porque, claro, izan zen ere diruakien erosin eban lehenengo hauzia, izango zen, supongo. Orduan, nire superposik, eta hori entzuten eban behin da berriro. Eta hemen, debate. Zuek zezate, tim takolo pirritxe eta porrotx, edo tim pirritx porrotx eta marimototx. Ni, tim pirritx porrotx eta marimototx. Ez que, a muerte marimo. Laga komentarixotan, a ber, zuek ze tim zaten, bale? Dani gustatzen jakuen kantu bat eta zuk gorroto dozuna. Bueno, hau, ez dakit Dani gustatzen jakuen, baina nik daukat oso argi niri jatela gustatzen. Eta tabernetan kantu hau jartze duten nian, nik ez dutela dantza ditzen, osea, geratzen izola, kual mustia, eta ez dut ditzen da dantza. Da, purpurina. Ez dakit zeinena dan, ez done begiratu, eta eski gorroto dut, osea, kantu hori debeka unbiako zeben zuek. Bale, ritmo pegadizua daukala, baina irakurri dozu letria, haus nartu dozu horren inguruan. Badakit, darela mila kantu matxista, baina eskizuek, hau, da pasada bat, eta ziegaztetatik ikasten dugun, bueno. Identifikauta sentitzen kantu bat. Hemen, ez daukat zero dudaik, osea, zero unidades de duda, dala saiatzen naiz, Merina Gerrizena. Daukat kamisetia eta dana, jartzen da bena gehiagik egatzen naiz. Nire ama superposik erosin eban egunian. Osea, gehiagik egatzen naiz, osea. 24/7 nagoak egatzen, orduan, super identifikauta. Merina Gerriz, tio, gehixen gustatzen jatzun, abeslarixa. Hemen, duda asko euki ditut. Duda asko, eta jarraitzen dut ondio dudatzen. 3 garri ditut. Bengo, Olatz Salvador, eta Leire Iseo. Ados basarete ondo, bestela, esan zuek, a ber, zeintzu dien zuen abeslari gustukoenak, porque eske nik dudia daukat ondio. Jada existitzen ez dan, zein talden kontzertua ikusiko zinu. Neukan jarrita, Katamalo edo Berritxarrak. Baina lagun batekin berbetan, edo nintzen konklusiñora, edo nintzen konklusiñora, dala, hemendikat! Osea, zuek, eske solo temazos, eta ez dare Spotifyen.
guazen kaleko garrasia, zer da demokrazia, hemen guk nahi duguna, gure askatasuna. Ekimen baterako sortu dan abesti gustukoena, hemen dauzkat, bi. Lehenengoa, bueno, zela es que dudagabe gainera, bueno, dudagabe es, porque dudak eukin itxun. Baina, bueno, hau bergararrei eta xaxautarrei batez be dedikauta, Are You Ready? Kalera, ez da denborek loreitziko. Are you ready? Ketxa ditxun, herri honezua mungo jotxan hau. Are you ready? Ketxa ditxuk, herri honezua mungo jotxan. Bueno, zango estazue, ez dala, ikagarria. Eta gero, gazte egun edata, gora etorrina. Osa, ez bueno, ez bozu ezagutzen gora etorri, mesedez, ez que inmediatamentian... Lan asko eskatu arren gustura enekue, Paskarixe olimpiadak eta giro sanue. Norbaiti gogorarazten dutun abestixa. Hemen ez da norbaiti da batzui, osea, gero riders, zapatutan irtetzen ganok eta hola oso motibauta goten ganok noain kantuaken, rotenen noain kantuaken, ba, hau zuen da. Gure seme, ba, laben irribarrea, izango da mendekua, heldu zaigu ordua. Azuraren urrak irauli nahi eta ezin, arbasoen zenaren lez, berrizekin, haiengatik, sortu edori. Bale, haurtzarora gogorarazten dutun kantu bat. Hemen dauzkat bi. Bat, antes muerta que sencilla, porque dantzia eta danan ikixen. Eta gero bestia, zela ez, Pasión de Gavilanes, ¿quién es ese hombre? Un poderío, o sea, hori da Trini eta Panto en estado puro. Ezagutu dozun, azken musika taldia. Hemen jarri dut, Cariño taldia, Cariño deitzen da, eta kantu bat aukeratu dut, pentsatzen gaterako superpolitxa, eta deitzen da, Si quieres. Y si empiezo a mirarte, y si todo es posible, y quedamos un viernes, y tú luego me escribes, y si voy a besarte cada vez que te veo, y si te llevo al parque a leer tus tebeos, y si vienes a casa y escuchamos mis discos, y te quedas un rato. O sea, ahotza, bere ahotza, es que ze goxua, ze good vibe, bueno, maravilloso. Entzun dozun azkenengo kantua. Ez da entzun duten azkenengo kantua, baina bai da azkena entzun duten CD-kua. Nabilela hor, bueltaka, ra, dalako, increíble. J. Martina atera da ben azkenengo epia, osea, bueno, J. Martina entzutot pilua. Baina eski, epe hau, osea, aukeratuko banu kantu bat, amore izango zen, baina, ibilbedikenetara da bena, osea, ze crossover da hau, J. Martina eta ibilbedie. Osea, bueno, ni living, osea, itxoindot, kantu hori irtetzera entzuteko eta grabatzeko bidizua, porque eske ezin nintzen geratu, kantu hori entzun gabe, bidizua graba horretik. Bueno, oso egitakizun kantu bat. Hemen, zamearra daukatela, dislexia puntu bat, eta tipo, osoik letria ordenian isa baten abez ez dakit. Baina, aukeratuko nuke begi umelak itxaso paiana, kantua dalako superpolitxa eta horrena más o menos ondo dakitelako. A ber, letria jartzen moztazu, osea, kantua balin badago sonatzen, badakit, letria, badakit. Baina gero ni bakarrik abestekotan, ba horria dudatxoak asaltzen dira. Eta bueno, azkenengo galderi aukeratu dutena da
motibatzen zaitxun talde bat. Eta aukeratu dut, berriz be, Bulego. Bulegon kantuak dira super buen rolleruak, osea, letria, eski abarkoan egon nintzen berbetan, zuek, entzun letria, bakarrik letria, irakurri. Kriston mesu politxak dauzke. Eta gainera ja, ritmo bat da doinu bat, que te vienes oso gora. Neri piba gustatzegat, eta Marenekin dauken kolaborazioa azkena, ez da berdina, eta bueno, honekin bidexua bukatzen da, eskerrik asko ikustiarren beste behin, espero dut gustau izana, eta zuen gomendioak, iritzixak, talde berrixak edo, laga komentarixotan, eskerrik asko ikustiarren, like eman, elkarbanatu, komentau, arpidetu eta dana. Eta eskerrik asko maitxiz, hurrengo bidexora arte!